nondik ibili badaukagu, agenda potentea da, baina berba da eroso sentitzen ezela, harrera ona izan aben, bai saileko zein zerbitzuko lankide guztien partetik. Beraz, alde horretatik balantzea, lehenengo pertsona garen moduan, lehenengo lantaldeagaz hartu emon hori sortzea ezinbestekotzat hartu behar dugu, eroso zentzu horretan. Eta gero, apur bat, lekutuz, leku barri batera heltzen zarenean, nahiz eta administrazioa apur bat ezagutzen dugun, lekutu egin berzara, aldundiaren handitasuna egunerokotasunean dau, eta gero euskararen munduaren handitasuna behar dau, eta eragin egin gure badugu behintzet, lehenengo ekosistema guzti hori ondo ezagutu behar dugu, eta horretan gabiltz. Bueno, ezagutu, bai, pertsonak ezagutzen dodaz, gero ni 10 urtez egonaz Jatabeko, Maruri Jatabeko alkate moduan, eta era berean Zamudioko udaleko kultura arloan administrari lanetan, eta hor, aukidot suerte handia, bertoko, Txorierriko tokiko komunikabideekaz eta udalaren beraren komunikazio zerbitzua kudeatzeaz edo aurekaz hartu emon zuzen bat aukiteagaz. Hortik aurrera, bai, Geuriako jendea ezagutzeko sortea izan dut, Irukako jendea bere lehen aurik ezagutzen izan dut, eta egoerari buruz dinoztezu, batetik guretzako eta tokian tokiko ezauen eskualdeentzat lan itzela egiten dozue, hori batetik. Ez dira garai honenak ia esertarako, eta kazetaritzen mundurantzako oraindik eta gitxia, eta euskeraz bada, harri asko pikau behar da, ez? Baina hori esan da, egoera positiboa, baikorra izan gure dut, ez? Zelan horrek nondik urten behar dau, eta lortuko dugu elkarren arteko sinergiak lotzea. Bizkaian, uste dut, 11 zarela uste dut, eskualdeka banatuta. Aldundira heldu eta batzutan sentsazioa emoten dutzu diru emoile utzak garela, ez? Erlazioa diru laguntze zaratago joan behar da, beraz, zuek ezauzetarako behar gaitu zuek gu ahalik eta hurbilen egotea da asmoa. Eta zintzu diren, beti jotzen dugu diru mailara, ez? Zuek ezinbestekotzat dozue erakunde edo komunikabide ahalik eta saneatua izateak horrek indarra emoten dutzue, langileak bere pozik eukitea, beste alde batetik aldundiaren egoera txarra ez da, hobea izan daiteke ekonomikoki eta batez bere euskara kontuetan, gure zerbitzurei dagokion kontuetan, eta hor inotzu lehen esan dudan moduan lehenetzi egin behar dugu zela proiektuak eta kalitatezko proiektuak, eta nahiz eta euskeraz izate batzutan, euskera ez izateagaitik bakarrik, euskeraz ondo, oso ondo, baina proiektuak bideragarritasuna badeko eta kalidade badeko, ahalik eta hobeto. Bide lagun izan behar dugu. Zuek zauen tokiko eskualdetan, zuen lan egiten duzuen udalekaz, gugaz hartu emona bere importantea da, ez? Importantea da, lurralde moduan, eta gu horre ongo gara behar duzuen guztirako, ez? Nik pertsonak ezagutzen doaz, eta pertsonak Jonegaz, Ibaigaz, kasu honetan Zabuokaz, bere osotasunean guzurrik ez dut esango. Ez dut ezagutzen bere osotasunean, goitik bera. Emoten dauzte egoera honean zauzela, gero oso aktibo zauzela leku guztietan, eta batez bere, eta hau garrantzitsua da. Hemen batzutan aukiten dugu joera bat, agintariok, zein
tokitan gauzen agintean dagozan jendeak epe laburrerako ikuspegi aukitea, hemen luzera begiratu behar dugu. Eta uste dut alde horretatik geuriak oso argi dekozela gauzak eta batez bere modeloa, zein gure dozu modeloa, eta hori importantea da. Bizkaiko gizarte oso anitza da, oso anitza da eta bai, eskualde batzutan ez dago tokiko komunikabiderik eta euskararen erabilera sustatzea askoz bere gatzagoa da. Eta aldundiaren helburu nagusietako bat izan da gizartearen esparru guztietan, bai aldundiaren barrurantza, kanporantza eragitea, badaukagun ondik ibili hor, eta ezin dugu, etzitu ezin gara egin. Ezin dugu, etzipena ezin da nagusitu, eta eskualde hain euskaldunak ez direnetan bere hasia bota behar dugu, guztion artean. Tokiko komunikabideetan zein beste kontuetan bere bai. Eta horretan bagabiltza lanean, arlo sozioekonomikoan euskara bultzatuz, euskararen erabilera bultzatuz, kirolean eta beste hainbat arlotan. Egitasmo propio bat daukagu, Bike ditzena, Bizkaian kirola ere euskeraz, eta kirole sailagaz eroten duguna eta hainbat federazioekaz. Eta alde horretatik federazioak bere beti izan dira nahiko erdaldunak eta derrigorrezkoa da, batez bere edade txikietan, nagusietan bere edade txikietan, orain euskara jakitearen atxakirik ez dago, baina erabili hor dago erronka, eta Bikeren bitartez, bai federazioen bitartez, epaileen bitartez, entrenatzaileen bitartez, eta azken baten kirolaren bitartez eta umeen bitartez hor eragitea pentsatzen dugu, horren inguruan bere euskarazko dekalogo bat ere prestatzen gabiltz, eta lasterre aukiko duzue horren barri, eta bai, arlo sano importantea da guretzako. Helburuak beti izan behar da helburu potente bat. Laburre geratzen bagara, helburua potenteak izan behar dau, baina kontuan izan behar dugu euskara gana beste inor parajetzea ez da errezak. Gauk urten behar dugu kalera, guk parajetu behar gara jendea gana, eta hor erronka asko dekoguz, eta 10 urte dinoztezu, momentu honetan daukagun erronka handienetako bat da etorri barriak zelan erakarri. Eta etorri barriak ez direnak bere, zuk esan duzu, eremu erdaldunak, zelan erakarri horrek. Argi dago, inposatuz ez dugula ezer lortuko. Integratzaileak izan behar dugu, konfiantza giro bat sortu behar dugu, eta hori zaugukaz bere bai, komunikabideekaz eta batez be tokiko euskarazko komunikabideekaz konfiantza hori ezinbestekoak izan behar da proiektuak aurrera eroateko. Eta erabileraren erronka horreri aurre egin behar dutzagu, Bestalde batetik, euskararen kontra agertzen diren zenbait mehatxu, demostratu beharko dugu hori ez dela holan. Euskarak balio erantzi bat suposatzen dauela defendatu jagon eta batez be demostratu beharko dugu. Eta 10 urte barru, ni baikorra naz, beti naz baikorra, baina lan egin behar dugu, eta euskarak banatzailea baino izan behar dugu integratzaileak. Bai gure artean, gu ondo ikusten bagaituzte, beti dago errezagoa kanpora lan egitea, eta hori kontuan hartu behar dugu. Hain anitza izan da euskararen mundua.